hartu dut eta bere izena IAItzen Euskal Herria eta, orokorrean geogeziaren aitzen eta herria edo provintzia eh, mapen asko daude. Eta, zaituko naiz hogeita bost mila egiten eta agian gero no ez mugitu edo bizi egiten. Ez dut gariko denborazko mugarik. Aurrera, bueno, eta orokorrean hori eitzen mapetan askotan bide baten aurrean edo ondoan gaude eta horrela erezagoa da lekuak aurkitzea. Bueno, gaude Urkiola naski hemen dago. Eta zer da hori Urkiola justo ditu jatetxe bat eta zer da hori beitu Bizkarra. Bueno, Urkiola orduan agian orain hemen gaude ezta bai Urkiorako portua 700 metro eta gu hemendik etorri gara bai eta uste dut hemen ez bai baitu horrela da bidea eta ikusten dugu horrela egiten duela bai hasiera nahiko erraza kartel batean Bilbo, Durango eta Gasteiz nahiko erreza izan da beste bat baina hori Nafarroa da edo ez dakit mapa horretan bakarrik Euskadi den ala Euskal Herria osoa beste mapetan bezala. Bueno, azken aldiz mapan egin nuena ene eunta hogeita bat bai. Bueno, ez dago ezer hemen eta beste aldean nahiko nuke hori kartel bat, herri bat edo hori la bai hemen adibidez hori bai ez Navarra bai hori badakigu ja
쓴다. Ah, ¿quién es que me encaude? Alla es. Bueno, ahora la lleva tenda. Y tu peste le combate encaude. Beituemen. Horiz diurazki. Mapeandago. Bai, horrela da ez. Bai, hemen gaude. Bai, justu hemen dakien. Bai, 19 metro ondo. Bueno, zaila izan da, ez dut ondo ulertu. Bueno, berriro Nafarroan. Valtierra, Arguedas, Cadereyta, Irteera, Amairu. Justo ikusiko dut. Hemen ez, bai, hemen jartzen duelako autobidearen zenbakia. AP Amapost eta AP Amapost. Ara, ez, mentago, noski. Eta orduan, Castejon, Valtierra, Arguedas eta Cadereyta. Valtierra, Arguedas. Ez da hori. Mentago, orduan, hori, Amairu, ez, bai. Baina oso zaila izango da. Leku perfektoa. Leku zuzena aurkitzea. Hemen izango da. Uste dut ezetzen. Horrela eta egiten du beste bide bat eta beste hemen. Edo hemen gaude. Ah, ez. Edo bai. Iparrera joango naiz. Eta ikusiko dut. Bale, hemen zubi bat. Eta beste bat. Orduan. Ez dut ondo ulertzen. Edo hemen gaude. Posiblea da.
uses esta comarca tutta. Ahí está justo. Igual, tía. Peste suivata. Vale. Orduen. Emen, justo emen. Irterabat. Ese es. Ori, vale. Ven, está su cena. Es tu cena. Beneta. Edo koian gaude. Suivata, peste suivat. Peste kit. Batutan sayada. Pues mi equitea. Batesere. Ori. Autovideo. Ah, lau kilometro. Vale. Es tutto un doble ¿verdad? Bueno, lau kilometro. Hortik. Tortuan. Da emenes. Bye. Bayan bye emenedo. Es. Bueno, es insanda. Pues mira. Egin. Pena. Pena garia. Esta cañera. Temporazgo. Artudut. Ay, baitu. Sepolita. Bueno, non gaude. Molinia. Ustedut. Behin. Eta berriro. Nafarroan ez da. Eto. Araban. Esango nuke. Nafarroan. Txakurrak. Da hemen. Ez daukat ezer. Molinio. Esan dut ez da. Bai. Bai, pentsatu dut zerbait. Daukatela hori balkoian, baina ez. Bueno, ez da erraza izango. Hori ere. Arroa. Vale. Jende. Handiagoa da. Handia ez da. Noski. Baina molina baino. Handiagoa. Bueno, galtzen naiz hemendik ez.
desem. Zemen batzutan zaila da. Agian egun batean ikusiko dut hori. Mendietako forma hori eta jakingo dut non dagoen. Vale, GR bat, Salcedo, ez dakit Fontetxa, agian handiagoa, baina bada espada ere, ba, gordeko dut Fontetxa buruan eta bilatuko dut. Batzutan jartzen dute zerbait, zer da, añana ez. Calle del reloj. Bai, zer gehiago. Ez ere, ez da. Ez dago ez ere hemen. Hemen hortik Los Arcos, ez dut ikusi Los Arcos. Uste dut baietz. Ba, ez nago ziur. Fontetxa esan dut. Molina eta hori paikori. Badako paikori bat hemen. Beitu. Alo. Oteiza iratxe ez. Eta hemendik euskaldun gehiago dago. Guk ikusi duguna baino. Hori calle del reloj. Ez da euskaraz izan agian, tarduan agian. Ez, hemen ez. Hemendik izango da. Tutela, ez dakit. Zerbera, tutelia, karkar, karkar, karkar. Hori egingo dut. Azkarago joateko eta bueno, ikusiko dugu ia zerbait aurkitzen dudan ala ez, baina uste dut ez ez. Eta osmia egin ez dudanez aurreko partidan, rondan, bagian undiko dute ronda hori. Ia zerbait dagoen herri txiki honetan. Kaixo gehiagorik
Kaizedo izango da. Herria. Zu. Ara. Izango litzateke. Ez jarriko nuke justo mañana, baina behin ez Salcedo uste dut bezan ez da lehen aldiz hemen ba etorriko garela. Bale, Zaratzu bilatzen dugu. Hemen da, bueno, Treviño da baina. Pozaderazal hemen ez Treviño ez dakit hori ez da hori mendia da. Caicedo, Caicedo, Salcedo, Portilla, Moriana, Pancorbo, hori La Rioja da. Rioja, hori Agurrainen, ondo. Calcedo, vale. Bueno, baina iparraldetik, bai, hemen eta hemendik, vale, ekialdera, eta hori da Mourinho, ez da, orduan, ondo dago, beti, pues mila aurkitzea, hemen gaude, erreloj kalea, ez dakit zenbat kilometro den, baina, bai hemen gaude, eta berero, ez daukagu ezer, lekua aurkitzea, orduan, hemen izango gara. España, bueno, vale, azken ronda. Tudela, beti nazten dut tudela eta dakit zergatik. Non dago tudela? Zer egiten dut nik? Hemen dago noski. Vale, tudela, MA bat iru lau.
40 minutu asko da. Bueno, zaituko gara azkariki egiten. Zen bere, bale, hemen dago gian bai de bederatzi bat zortzi noski zurai de tatata robia zurait zurazide zurait hemen dagogu hemen gaude eta hasieran behin eta berriro ez daukagu ezer eria azkenean hasieran zerbait dauka ez baina hemen dago Chen mapik ba esan dudan bezala justu bide ondoan dauden ze puntuek bide bueno, puntuak bide ondoko batean daude baina hemen ez eta horregatik nahiko zaila da lekuak aurkitzea bueno, ez lekuak, baina batez ere 5.000 ze ez da hain garantitzu baina zegama eta segura barbari aizkorri arrantz ze ez nago ziur non dagoen bako eta zer aizkorri arrantz hogeita sei hogeita hamazazpi eta segura zegama Loyola ez da hemen dago Gipuzkoan eta
Senbakia bilatzea. Agian hori egin dut gero. Baina ardanaz de izaka ondoa. Eta luzero bi. Bueno, bilatuko dut. Badez bada ere. Adibidez, hori hirurogei ez da hemen. Orduan, ba, zoom bat egingo du. Leku batean. Hemen. Hogeita hamabi. Hobeto. Baina hogeita hirurogeita hamar. Ez. Hori, bai, ikusten duzue, ba, hogeita hiru eta guk hogeita lau bilatzen dugu. Orduan, hogeita bost, hogeita hiru, hemen, pero orduan ez. Agian hemendik. Hogeita bi. Eta hori ez da. Hogeita lau. Bi, zero. Justo. Ardanaz, barkatu. Ardanaz. Bai. Hemen gaude, ala ez. Bai. Hemen gaude. Justo. Eta hortik joan gara arreta ikusi dugu. Eta zuazu hori dute dut. Zuazu dela. Berero egingo dugu bidea. Hemendik joan gara. Hori izango da. Hori uste dut. Eta hemen bai, orduan horrela egiten dugu. Eta kontzorako gara berero ez daukagula pistak izango nuke. Bide bat hori horrela agian justo hemen gaude. Zaitu naiz hemen. Bai, oso ondo. Beitu. Eri handi. Bai, bat. Zer da Bizkaian? Bueno, Bilboko auzo bat izango dela esango nuke. Zer jartzen du hemen, ez dakit. Ez da buzu. Esango nuke baietz. Ez buia. Ez dakit. Zumakola. Aurrezkola. Ez dakit. Bilbon. Baina nahiko nuke pista.
Su esta kids, Pagna, Nick, usted, tut, Ori, Emanuela. Samacola, ahora escola Samacola. Bye. La cerda huehuemen. Cerda. Ok, tapi. Jiménez. Apentuac. Esto es doblarse. Ortic. Ah, Suizanda. Jimen. Irometra. Ozon. Gartendo. Josemi Gallego. Donostia da Errenteria. Bueno. Pintor Paz. Gipuzkoan gaude. Bai. Errenteria.net. Errenteria imendango. Bai. Ez dut errenteria ezagutzen. Ez dakit polita den ala ez. Hemendik horrela egiten dugu, horrela egiten dugu. Eta erikonean hemen dago ez da. Hortik ala ez. Kaputxoak. Hemendik, hemendik. Eroskiziti. Ala berke kaputxinoak. Osasun zentroa. San Marcos. Kaputxinoak. Eta gure eroski. Non dago hemen. Ez. Bestea. Ez. Eta hori zer da. Fascismo kanpora. Bai. Centro extremeño de Errenteria. Bai, hemen gaude. Badu, ez.
super ondo dago, baina ez gara hemen. Cappuccinoak hemen dago bai. Hemendik nora joten gara. Beste borobil bat. Txikia. Baina ez dut kaleko kartelak ikusi. Ikantzi kalea. Bale. Baina hemen zer ikantzi kalea. Bale. Eskerrik asko baina. Ikantzi, bale, bale. Da hemen zer. Ah, galtzara borda. Okei. Galtzara borda hiribidea. Okei. Eta hasieran hemen ez. Hemen gara. Bai. Fua. Oso txarto jokatu dut hemen. Zaila, bueno, bera izan da eta San Andrean berriro Nafarroa. Bueno, San Adrian orduan, baina ze San Adrian. Vale, ayuntamiento de San Adrián. Hori bai barakit. San Adrián, nahiko nuke ez galdu bidea. Vale. Eliza handi bat. Bueno, San Adrián handia da. Ala ez. San Martín, Los Arcos, Cielo, Redondo, es esta, bueno, orduan, kartel bat bilatuko dut. Bada, hemen, irrigunean gaude, erretera esteia, batzuta laguntzen du. Adrian, bai, baina kontia da.
dentro de tu cocar. Bueno, oh, está aquí. Aquí ya. Amen. Isang cocar. ¿Qué kilómetro está charto? Seri Sanguadauri. Bilbo. Usted de sets. Baina posiblea da. Usted Bizkaia dela. Eta gainera. Leku hori edo. Bizka. Bilbo izan. Ze handia da ez. Edo. Kia. Kia usted. Kia. Vale, jarriko dut. Ah, ez Bilbo baina. Barakaldo izan da. Bueno, hori aibarkatu. Ez dakit. Hor zailagoa da. Eta ez dut ondo ezagutzen. Zer dago hemen mendia. Nik jarriko nuke. Ez dakit hemen edo. Ez. Bale zer esan da. Hori bale Nafarroko ekialdean. Eta hemen. Wow. Zer da. Zumendi bezala. Berriro Nafarroa edo. Baina zer da. Ezin da gorbeia izan. Alabai ez. Beste mendi handi bat. Bueno, ez. Justu leku berean ez. Lumbier edo. Eta hemen ere. Bara espada ere. Jarriko dut leku berean. Gutxi gora bera. Agian oso Nafarroko zentralizatuta dago hori. Hemen izango gara. Vale.
Iparraldean gara. Ez da. Ez. Baina non. Beti pentsatzen dute Bizkaia. Dakit zergatik. Ez da Bizkaia izan. Eta hemen oso polita da hori. Ez dakit. Hemen oso ondo bai. Ze pentsatu dut hori autobide ondoko mendiak izan. Eskerrik asko entzuteagatik, ikusteagatik, eta hurrengo aldiz saiatuko naiz agian herriak ezagutzen edo leku partikular ezagutzen edo beste hiriak ez dakit Argentina Euskaldun bio bat dagoenez agian hori saiatuko naiz edo saiatu